zer modu? Briko baztan, pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.
Briko baztan, pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazio energetikoa. Nada, Baltasar aurten sortu de pixket. Ba, eta hiru! Fuerte, Nola portatu zate aurten? Vale. Eta zueko eta gurasoak zer moduz portatu dire? Vale, pues Melchor, galdera batzuk. Bueno, a ver, Melchor, kontatzen dakon pixket beraien bidaian inguruen, nola gandenurtia, nola gantaitza aurten gurtia? Pues aurten lan asko, irakurritugu karta guztiek, eskutiz guztiek, prestatutugu pakete guztiek eta zorri gara, poliki, urtero ezara, gustora tortzen gara baztanera eta oso pozik. Erran bat dut ere, aurten oso pozik gaudela, zergatik beste urtetan opari teknologiko asko eskatzen zineten, tablet, mobilek, eta aurten ez, aurten liburu gehiago eta jostatzeko opari gehiago eskatu dute. Guri asko gustatzen zaigu aurrak kaletan jostatzen guztia, lagunekin, gurasoekin, anaiekin, hola, zorionak eta segi horrela. Melchor, espirakitu. Gogo gutxi du Melchor esolazteko, baina, behin Elizondora torrite urtean behin? Zartu de pixke. Baina ongi ikusten zaitu, Bidaia nola ganda, pentsatu eta urten hobek isagotzek, ganden urtean horreitzen naiz momentuten Kaskarabarra, Urie... Bueno, aurten hobek isago, atra ginen eta, bastu ginen basamortek eta hola kriston berua, gero mendien lelur pixka bat, eta inguru honetan aizia. Baina, denbora arrasona, arras konten. Vale, y supongo que habréis visto mucho... Hemos pensado, Reyes, que igual este año no dejamos carbón. ¿Qué os parece? A ver, ¿qué os parece? Bueno.
Los niños de Baztán este año se han portado muy bien. Zeritzeten da oparien bat edo eskatzen datuten eta deni ezin duten akarri, apitzen direlako fabrika eta toki guztietan. Baina aurten izena zerbait hola bereziki eskatu dena. Aurten opari hau eskatu dagute, baina ez dago opari berezik. Eskatu digute bizikletak, liburuak, panpinak, baloiak, mugikorrak, baina mugikorrekin kontu, bere neurrian, bale? Bertzena opari hau eta bere jantzari dugu. Esta ilusión, un momento especial donde las personas mayores nos aportan sabiduría. Gastarri aituta nahi dutenean urdindu sarengana bizitatu eta aldalina duzu etxekoak ere lagundu. Pues gracias, Gaspar. Y bueno, ahora Baltasar. Txalo bat Gasparrenako. Bueno, Baltasar. Bueno, esperamos que nos den un poco de vino, turrón, lo que se nos venga. Estamos contentos de estar aquí y ver este poco de gente que está llena de ilusiones. Esperamos que zaintzen gara urtean, kirola honiz egiten dugu, saiatzen gara forman egotea, eta horrela mantentzen gara ongi. Eta hurrengo urtean berriz ere, ilusio berdinak itoriko gara. Vale, pues Eskermile Irukote, gracias. Yo creo que ahora os esperan debajo del ayuntamiento en el Belén. Eta gero aurrek aukera duzue erregiak bizitatzeko, erregiekin egoteko, erregei kontatzeko, kontatu nahi diezen guztioi, kartak mateko, beraiekin egoteko, horko lainez. Ordein txalo bero bat manen dugu Melchor, Gaspar eta Baltasarrei. Eta orain, libre utzi behar ditugu eskalera hauek, eta A ver, sueco, lleno. Buah, ahora son bien.
Briko baztan, pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.